Plaka tektonikoak batzen direnean, lurrazala itxura aldatzeko prozesu sakonak eragiten dituzte. Hainbat marea edota korronte elkartzean, zorrunbilo bat. Bi korronte elektriko ezberdin elkarrengana hurbilduz gero, erakarri egiten dira. Bi zelulek bat egitean, bizitza sor dezakete. Auzolanak emaitzak erdiesten lagundu. Erreketako ur emariak ibai zabaletan bat egiten dutenean, itsaso bilakatzen dira. Koloreak nahasiz, 11 tonu lortu daitezke. Eta erlojuko orratzek bat egitean, ordua heldu dela gogoraraziko digute. Aurrera egiteko ordua da. Etengabeko mugimenduan aurrera ez egitea, atzera egitea baita. Bide berri bati ekiteko ordua da. Urratsez urrats, baina etenik gabe. Hizkuntza eskubideen alde. Gizarte kohesioaren alde. Euskararen alde. Norbere esparrutik, baina indarrak batuz, oinarri sendoarekin. Lur emankorrean ereiteko, loratzeko. Hizkuntza politiketan jauzia egin behar dugu. Euskaraz eroso bizia ahal izateko. Kolorestatutako munduari gure kolore propioa eskaintzeko. Aniztasuna aintzakotzat hartuz, elkarbizitzan sakontzeko. Norabide horretan urratsak egiten hasiakara, bat eginez, elkarrekin eraginez. Batuz, aldatu.